Neander Fernández Fuentenaz eta nire aitaren fusila liburuaren eroskina ingo dutxuet. Liburu hau, Albertania liburu argitaletxeak argitaratu zuen 2004an eta Inor Salemek idatzi zuen. Historioa da Inor Salemen haurtzaroari buruz, zelan bere herrialdean gerra egon zan, da askotan nuna ziren mendire, ba bombardeoa atatik ostontan, eta bai dauz momentu honak, bere inguzio gaziten zauri izan txoriek entren hau, holgetako dolan, eta ba, azkenean joan ima da erritik, da igual bueltetan da, bai, zoriztakiko, zike, erosi da, da jakin. Da, libura da zubolite, irakurrindo, da, da, ondo, ez da, momentzako da, pentsetakoa, da, nire bizaren txako, da, gurasoak bai, aldaur irakurri, gure bozu, Holan ez dozio erosten zuberen txako bakarrik, da, Ido txetan gozze jau, dauzelako momentu honak, txarrak, da familia gaz, da dana, da oso kompletitoa. Da dago, no. Bueno, nore gaz, ondo txuet, dana.